gaurkoan txalakari. Anela Baka. Egia esan, nire etxen beti onda aitaren figura bastante bertxozalea eta hola izan dana, baina kontatu beharra dakal, lehenengo nire aizpa gaztena asizala bertxo eskolan, eta ni garai hortan bertxotaz paso iten nula totalmente, eta gero bere bidetik edo bera hasita pixkat etxean kontatzen bertxo eskolan ze egiten zuten eta hola, orduan ninbidi pixkat edo jakin min pixkat sartu zitzaitela, eta orduan eman nula pausua bertxo eskolan hasteko, eta pixkat etxetikan. Niko hain arte behintzat notatuet, emakume bertsolari izatea ez dela jarri emakume izate hori bertsolari izatearen aurretik nire kasuan behintzat, baina bai ikusteetena da, oraindik gauza asko daudela aldatzeko, adibidez normalean ohiko saioak edo dialako 6 bertsolarin arten 5 gizonezko egotea eta emakume bakarra egotea adibidez ohikoa dalako, oso gutxitan, martxoak 8-tik kanpo oso gutxitan tokatu zaitelako emakumezkoekin kantatzea, eta orduan bai ikusteet pixkanaka aidiala gauzak aldatzen edo, baina oraindik emakumean papera indartzeko asko da olaiteko. Nik usteet oraindik definitzeke dagoen estilo badala, ezakit, igual urtei begira esan dezaket nire errekorridua edo denbora pixkat banoala bertxotan, baina oraindik etengabe ikasten nahi naiz, eta estilo hori oraindik ikusteet definitzeke dagoela. Ukiko ditu ez? Ezakit, ni beti izan naiz nahiko bertxo zalea, bertxo jalea, orduan influentzia beti inguruko ikusitako gauzak saiatzegea bakoitzenetik onena hartzen, baina ezakit esaten nola justo zeinen auki nahiko nuken igual baina. Igual Angel Alkain beha seguru oire ondo ingo lukela eta beha jarriko nuke bertxotan. Ezakitze bertxolari izan esateztuna, baina nire behakin ados nago eta ez zai gustatzen gehiegi. Nik uste mito badala, edo igual garai bateko bertxolari baina hori tripa bete eta ateatzen eta ni normalen tabladua, igual nerviok engatik tabla askotan ere gutxio janda eta ondo ondare nahi izatet topera ez egon, normalen. Entzutet denetikan, ezakit, talde batzuk esateatik, berri txarrak asko entzun denet, eta gero, igual bertxolaritzakin lotura hortan asko gustatzen zait, nik deitze jotena barrura begiratzeko musika, ezakit nola esan, anari bat edo, ezakit, anari beha esango nuke adibidez. Korbata bat eman da, gaia izango altzinake korapilo egiteko? Eta korapilo egiteko kapazua. Zakati da ikare. Euskal kulturaren bueltan, gabiltza pozik benetan, ea guztia ondo joaten den zure. Nola bukatuko zenuke bertsoa?